agerraldiaren helburu eta ekimenaren ardatzak entzun nituenean, asko poztu nintzen. Uste dut hori dela gakoa, behar duguna, herrian ekimenak sortzea, herrian taldeak, aukerak sortzea. Noski ere, orain arte Herrigorak egin duen ekarpena ezinbestekoa izan da guretzat, ezinbestekoa. Baina horretaz gain gainera hau pausu bat haratago ematea da, eta nik uste dut herrian euskeraz bizitzeko aukerak sortze hori ezinbestekoa dela. Herrigorak asko lagundu du ikastola. Hobe dauden eskola batzuk dituzten baliabideak gure ikasleek ere badituzte, horri esker. Hori gure ikastolari dagokionez, ez? Nik uste dut gizarteari, Herrigorak ekarri duena izan dela, bai guri ikustea ez gaudela bakarrik, eta batzuk bere etxean pentsatzen dute, esku bat botako nuke edo lagunduko nuke. Herrigorak utzi die bide hori, ez? Lagundu ezazu etorri eta elkarlanean ibiliko gara.